zabaldu genuen independentziaren aldarria. Izan ere, soluzioak buru jabetzatik eraikiko ditugu. Gu geu, gure erabakien jabe izatetik. Gaurkoan, Donostiatik berriro adierazten ari gara. Herri bat gara, Aturritik Ebrora. Eta gure etorkizuna libreki erabakitzeko autua egina dugu. Etorkizuna gurea da. Etorkizuna independentzia. Euskal Estatu librea Europa eta munduan. Estatu bat eraiki nahi dugu. Gainontzeko herrien eskubide eta eskumen berberak izango dituena. Baina ez dugu inondik inora egungo eredu ekonomiko eta soziala errepikatuko duen estatu bat eraiki nahi. Pertsona izango du ardatz etorkizuneko Euskal Herriak. Pertsona ardatz eta justizia soziala oinarri. Izan ere, ezkerretik eraiki nahi dugu gure herria. Eta urratsez urrats, ezkerretik ari gara eraikuntza lan horretan. Zuokin guztiokin, Euskal Herria Bilduren lehendakari gaia, Laura Mintegi. Eskerrik asko Beñati eta arpagileari, eskerrik asko musikariei, eskerrik asko aurkezleari, eskerrik asko Juankar eta Xabier. Arduratuta egon naiz kanpaina osoan eta gaur sama ederrak heldu dut. Kanpaina osoan ibili naiz pentsatzen, ze demontre egiten du nobelagile batek politikagintzan sartuta. Baina gaur ikusita alkate jauna poesian, esan du, ba, orduan lehendakari izan daiteke ni. Gaur da balantzia egiteko eguna. Bi aste hauek oso dentsoak izan dira. Milaka ekitaldi, agerraldi, eta milaka pertsona bildu dira hainbat herritan, hainbat auzotan. Oso ekipo sendoa, profesionala eta ona dugu. Banekien aurretik, baina egiatan harrituta gelditu naiz bi aste hauetan. Ze prestakuntza, ze entusiasmoa, ze ona dan herri honen erantzuna krisi momentu batean. Alde batetik, aste intentsoak, baina batez ere aberatsak. Aukera izan dugu adierazteko zer egiteko asmoa daukagun, esplikatzeko zergatik bildu garen palizio honen inguruan, eta aukera izan dugu batez ere entzuteko. Herritarren kezkak, ardurak eta ekarpenak jasotzeko. Eta benetan oso esperientzia interesgarria izan da. Baina balantzia egiteko orduan, batzutan ahaztu egiten dugu ze arin joan diren gauzak azkenengo bi urte hauetan. Ez dakit konstienteak garen Bildu sortu zela orain urte bat terdi. Eta ez dakit konturatzen garen Amaiurrek ez dauka ezta urte betea ere. Eta momentu honetan Espainiako Kortetan daude 7 diputatu, hau da,
Hego Euskal Herriko ordezkaritza zabalena indar politiko guztiak kontuan hartuta, eta bildukoak dira, amaiurrekoak dira. Eta ez dakit konturatzen garen, Euskal Herria Bildu sortu zela orain bost hilabete. Orain bost hilabete egin zuen bere aurkezpen ofiziala. Orain lau hilabete aurkeztu zen lehendakari gaia. Eta bost egun beranduago aurkeztu zen gobernu taldea. Eta gaur egon gaitezke Jaurlaritzan egoteko bezperan. Ez dakit konturatzen garen egin dugun ibilbidea, sarria gara. Bi urte eskaz hauetan, urte bat terdi honetan, lortu izan dugu soberanisten eta ezkertiarren ahotsa eta indarra eramatea erakundetara. Hainbat zinegotzi milatik gora, hainbat udaletxetan presente, Gipuzkoako Diputazioan, Donostiako udaletxean, eta hainbat herri askotan eraman izan dugu Bilduren ahotsa eta ezkertiarren ahotsa. Eta nola lortu da hori guztia? Badago elemento bat Bildu Amaiurren eta EH Bilduren ADN-an edo DNA horretan. Markatuta dagoena. Eta da partaidetza. Partaidetza ez da eslogan elektorala. Partaidetza dago gure izaeran. Gure zantzua da. Gure izaera bera. Lortu izan dugu koalizio bat sortzea lau indarrek batuta. Urte batzu lehenago urrun zeuden indar horiek elkartu egin dira prozesu baten ostean. Lehenik eta behin elkar ezagutu. Albokoa onartu. Ontzat hartu diferentea. Bigarrenik hitzegin, entzun eta hitzegin. Eta hirugarrenik akordioetara heldu. Ikasi izan dugu zein den elkarrizketaren kultura. Eta hori da gure identitate zantzua. Hori da egin egiten gaituena. Elkarrizketak. Elkarrizketak eta proiektuak egiten gaitu. Euskal Herria Bildu ez da bakarrik siglen batuketa. Askoz ere gehiago da. Badakigu matematikan bat gehi bat bi direla. Baina politikan bat gehi bat dira bi plus. Eta bat gehi bat gehi bat gehi bat ez da lau. Hori guztia da indar geldi ezina batzen eta batzen segitzen duena. Eta hori da daukagun helburua. Gure helburua da elkarrizketa kultura hori edatzea gizarte osora eta esatea zabali gaude. Proiektu hau ez dago amaituta, segitzen dugu gure ganatzen jendea. Hain zuzen ere, sinistu egiten dugulako esaten dugun honetan. Independentista gara, ezkertiarra gara, eta zuek ere elkartu proiektu honetara, proiektu hoberena delako Euskal Herriarentzat. Siglen gainetik, alderdien gainetik. Ez gara egiten ari karrera elektoralista bat. Planteatzen ari gara herri proiektu bat. Hori ari gara egiten. Hau ez da bakarrik hauteskundeak irabaztea, ere bai, hori ere bai. Baina hori baino gehiago da herri bat eraikitzea. Herri askea, herri justoa Europan. Eta horretaragoaz. Euskaldunak izan nahi dugu munduan sustantibo moduan, ez dugu adjektiborik nahi. Ez dugu entzun nahi basko-espainol, basko-frantzez. Ez, euskalduna gara
eta ez dugu behar abizenik deiturarik. Euskaldun utzak, hemen eta munduan. Bildu egin gara, batu egin gara, hitz egin dugu, adostu dugu, lortu dugu proiektu bat egitea, gobernu talde bakarra adostea, zerrendak elkarrekin egitea, eta hori guztia zertarako. Zertarako oso argi dago, bi helburu nagusi dauzkagu. Bata da justizia soziala. Justizia soziala da gure helburu behinena. Ezin dugu segitu soportatzen nola neoliberalismoak, nola indar ekonomikoak dauden botere politikoen gainetik. Ez da onargarria inolaz ere ikustea nola pobretzen duten herri bat. Nola ari diren kentzen herriari ez bakarrik bere ondasuna, baizik eta bere esperantza. Ez dago gauza gogorragorik langabetua baino, goizero ohetik altzatu eta itxaropenik ikusten ez duena egun horri aurre egiteko. Ikusten ez duena zer egin dezaken bere egoera ekonomiko larri horretatik ateratzeko. Ezin dugu soportatu halako inposaketa bankuetzen aldetik eta estatu neoliberalen aldetik. Argi dugu Bildun, Amaiurren, Euskal Herria Bildun, argi dugu politikari giro bat eman behar dugula. Buelta bat, 180 grado eta ipini pertsonei begira. Eta ez botere espekulatiboi begira. Pertsonak izan behar dira ardatz. Pertsonen ongi izatea. Eta behar du estatu potente bat, sektore publiko potente bat, hain zuzen ere ziurtatzeko zerbitzu, osasun zerbitzuak, ziurtatzeko hezkuntza zerbitzuak eta zerbitzu sozialak. Kalitatezkoak, debaldekoak eta unibertsalak. Populazio osoarentzat. Dirua izan edo ez izan. Bertan jaioa izan ala ez. Guztientzat, zerbitzio publiko sozialak, unibertsalak, debaldekoak eta kalitatezkoak. Eta hori da gure buruari egin diogun promesa, eta hori da gure konpromisoa. Justizia soziala delako gure ardatza. Baina hori lortzeko, tresna politikoak behar ditugu, erramintak behar ditugu. Eta hori emango digu independentzia, hori emango digu lortzen badugu gure buruan jabe izatea, buru jabetza lortu behar dugu gure politika propioak egiteko baita ere arlo ekonomikoan. Hori da oso garrantzitsua. Batxutan izaten da, eta zuek zergatik izan behar duzue independiente, zein da arrazoia, nola argumentatzen duzue. Horain bosteun urteko egoera historiko bat, kultura elementu nahikoa da. Hizkuntzagatik bakarrik eskatu daiteke independentzia. Eta guk esaten dugu, nik esaten dut. Ez dugu behar koarta da historizistarik gure independentzia aldarrikatzeko. Eskubide bat da, eta eskubideak ez dira botoetan onartzen, eskubideak errespetatu behar dira, beti! Independentzia nahi dugulako. Independentzia nahi dugu gure eskubidea delako.
independentzia nahi dugu euskalduna izatea delako munduan egoteko modu bat. Eta euskaldun izan nahi dugu besterik gabe. Independentzia nahi dugu gure herria babestu nahi dugulako. Independentzia nahi dugu gure politika ekonomikoak ezartzeko tresna politikoak behar ditugulako. Independentzia nahi dugu ez dugulako izan nahi inoren menpeko. Edonaren pare, baina ez inoren menpeko. Independentzia nahi dugu Euskal Herria Europako herririk zarrena delako eta harakoa izaten segitzeko eskubidea duelako. Eta horregatik nahi dugu independentzia. Guk, hemen, Euskal Herria Bildu, konpromisu hori hartu dugu. Hartu dugu konpromisua hurrengo legebiltzarrean eramateko parlamentu horretan erabakitzeko eskubidea. Eta mai gainean ipini. Eta hori planteatu bestelako indarrei. Eta akorduak bilatu. Saiatu errebindikazio konpartitu izaten. Atzo, telebistan, alderdikide batek esaten zidan, hori ezin esko da. UPYD-ko ordezkariak esan zidan, nik planteatu nuenean, akordioak lortu behar ditugu legebiltzarrean, independentziaren bidean aurrera egiteko bere erantzuna izan zen, hori ezin eskoa da. Eta nik pentsatu nuen, eta bera nor da hori esateko. Hori euskal gizarteak erabaki beharko du, hori jendeari galdetu behar zaio, jendeak esan behar du zer nahi duen, norekin bizi nahi duen, nola bizi nahi duen, eta gizarte bizi nahi duen estatuekin, guk erabaki behar dugu. Eta berak ez dio bildurrik euki behar demokraziari. Hain zuzen ere UPYD izena daraman alderdiak. Inoiz ez dio bildurrik euki behar demokraziari, berizenari hemen egiten badio. Eta hori da erantzunena. Euskal gizarteak erabakiko du zer nahi duen. Zue, guk, guztiok, euskal gizarteak erabakiko du. Amaitza aldera, orain etorkizuna hitz egin nahi dut. Gure programa osoa dago zeharkatuta hitz batekin, transizionala, bitartekoa. Edo zertaz hitz egiten dugula ekonomiaz edo ertzaintzaz, beti esaten dugu, neurri transizionala hartu behar ditugula. Nondik kaliatzen garen eta nora joan nahi dugu. Errealistak izan da, neurriak planteatu behar dira oraingo egoerari erantzunak emateko. Bihar bertan, astelenean bertan erantzunak emateko daukagun egoerari. Baina inoiz ez gara konformatuko daukagun status quo horrekin. Beti joko dugu beste gizarte mota bat eraikitzera, beste zerbait asmatzera, kreatibitateaz, sormenaz, baina oraindik ezagutzen ez dugun hori erakusortzera. Hori da gure konpromisoa, hori da gure helburua. Gauden lekutik abiatuta, ez gauden leku horretaraino heltzea. Oraindik asmatzeke daukagun gizarte horretaraino atera. Beraz, transizionala da gure hitz totena. Gure programa osoa zeharkatzen duen hitza. Eta nolako gizartea nahi dugu? Nora heldu nahi dugu? Gizarte justo batera. Gizarte aske batera. Gizarte horizontal, igualitario, berdintzale, anitza. Euskaldun, gizarte amable batera. Modan ipini denitza azken garaia. Guk asmatuko dugun gizarte batera joan nahi dugu. Guk sortuko duguna.
inolako inpoziziori gabe, inolako eragozpeni gabe, bosgarren langa hori pasatuta. Hori da lortu nahi duguna. Eta horretarako behar ditugu guztien botoak, guztien partaitza. Hausnarketa batekin amaitu nahi dut. Esan egiten da, soberanistek eta ezkertiarrek dauzkagula boto emaile fidelenak. Eta uste dut oker daudela. Ez da egia. Independentistek eta ezkertiarrek ez ditugu boto emaileak. Politikagileak dira, gara. Ez dira boto emaile hutsak. Gu guztio gaude implikatuta politikan. Ezkerreko politikariek ez dutelako, edo ezkerreko pertsonek ez dutelako politika uzten politikarien eskuetan. Beken esaten nuen izan behar dugula betokerrak eta errenak. Errenak egoteko aldi berean erakundetan eta kalean. Errenka ibiliko gara oin bat goian beste alean. Betokerrak izan behar dugu daukagun gizarteri begiratzeko eta sortu nahi dugun gizartea ikusteko. Panorama ez da ederra, halako proposamen izuna egiten dizuet, betokerrak eta errenak izateko. Baina egietan horretan sinisten dut. Sinisten dut erakundetan egonda ere, kalean egon behar dugula. Sinisten dut oraingo gizartean egonda ere, geroko gizarte horretan pentsatu behar dugula. Eta horretarako behar ditugu ez boto emaileak. Horretarako behar ditugu politikagileak. Gutariko guztiak politika egin, politikaren aktivistak izan. Eta horregatik konfiatzen dut, hemen gauden guztiok, ekingo dugula gure inguruak ere animatzen politikan implikatu daitezen. Ez daitezela izan pertsona pasiboak. Aktiboak izan daitezela politika. Dicen que los votantes de los independentistas y de la izquierda son los votantes más fieles. Y creo que se equivocan. Creo que no es verdad. Porque no son votantes. Son activistas políticos. Activistas políticas. Y eso es lo que hoy quiero plantear aquí, que cada una de nosotras, cada una de nosotros, sepamos que la responsabilidad no está en manos de los que se dedican a la política. Nos afecta a cada una, nos afecta a cada uno, incide en nuestras vidas. Y todas, todos, tenemos que incidir también en la política, porque la política nos condiciona y por lo tanto tenemos nosotras, tenemos nosotros que condicionar la política actuando día a día y no solo un día entregando un voto en una urna, día a día en nuestro ámbito, en nuestra familia, en nuestro lugar de trabajo. Eta hori da gaur esan egunena hotel, urduri, azken urduna kampainan, hemen Donostia zuekin hain zuzen ere guri nirea erakusten ari zareten urunean. Zuek zarete, zuek, Gipuzkoarrak, nire eremua. Zizkarrik.